Beste proiektu batean. Bueno, gazteakon elikadura erronka, Labore Txingudi, Maila Permakulture eta Hendaiakop erakundeen artean sortu dugun gazteentzako lehiaketa bat da. Hiru erakunde hauek badira ja 2 urte elkarrekin lanean ari garenak, pixka bat Bidasoa eskualdeko edo Bidasoa arroko herrietan, elikadura burujabetzaren inguruan, hausnarketa, ikerketa eta sentsibilizazioa egiten. Hortaz, gazteakon elikadura erronka, ez, gai honi erantzuten dion proiektu bat da, gazteei zuzendutako lehiaketa bat da. Bigarren edizioa da eta eskualdeko gazte taldeekin, ikastetxeak eta hezkuntza ez formalean aritzen diren gazteen nerabe eta pixka bat erreferente hezitzaile irakasleei pixka bat aurkezten diegun lehiaketa bat da. Zergatik haiekin eta zergatik gai hau, ez? Esan bezala, hiru erakundeok, elkartzen gaituen gaia, elikadura burujabetza da, Bidasoa errekaren bi aldeetan, Bidasoa Txingudiko eskualdean, eta sentsibilizazio lanak egin ditugu ja azkeneko 3 urtetan. Duela 2 urte egin genuen beste proiektu batean, ikusi genuen ikerketa, eskualde mailako ikerketa txiki baten ondorioz ikusten genuen bazegoela edo jendeak ikusten zuela behin betiko beharra sentsibilizazioa egiten jarraitzeko. Ohitura handia dago gazteengan fokoa jartzeko. Eta gure aldetik eskapo egin nahi genuen edo alde egin nahi genuen bakarrik gai honen ardura gazteengan jartzen. Hortaz, honen inguruan hausnartzen, erabaki genuen edo ikusi genuen, lehiaketa bat, ideia lehiaketa bat, elikaduraren inguruko ideien lehiaketa bat, gazteei zuzendutako lehiaketa bat izan zitekela aukera ona, gazteek dituzten ideiak, proposamenak, egiten ari direna erakusteko. Azken urteetan ikusten ari gara gazteekiko presio handia dagoela. Bai, klima aldaketaren baitan, bai etorkizuneko planeta bizigarri baten baitan, eta gazteek hori presio eta ansiedade handiarekin bizitzen ari direla. Aldi berean, publiko heldua ari da nolabait haiengan ardura guztia jartzen. Beraiek etorkizuna direlako, baina denok orainean bizi gera. Hortaz, gure planteamenduak ekarri nahi izan duena da, bat, gazteak ez dira bakarrik etorkizunaz arduratzen ari, orainaz arduratzen ari dira, orain egiten ari dira, eta etorkizuneko eragile aktibo izateko, orainaldiko eragile aktibo izatea garrantzitsua da.